Zelan zen moduz, arratsalde ondo azteko kultura oso on, Jon Ubeda. Kaixo arratsaldeon. Zelan zauz? Oso ondo, zen ondoan, bikain. Esango nuke, neuk bai, Oier Aranzabal, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, bestak beste, zorionak. Ricardo Arrei kazetaritza sarietara, bueno... Izendatua, bai. Bai, izendatua, barruan gaude. Saritua izango da? Zakit, ospatuko dugu. Danadalakoa izan da ere, ospatuko dugu. Bueno, hautagaien artean, kazetaritza sari hoietara, barruan gaude podcastean egiten dituzun elkarrizketak eta direla, medio, eta asko posten gara, eta zorionak egindako lana gaitxik. Hane Zabala, zelan zauz? Arratsaldean, ondo. Antzerkiz inguratuta. Bai, topera, gabiltza. Sekretuak noiz kontatzen hasiko zara? Inoiz bez? Durangoko azokarako eta zer daukazuen? Bai, ja... Kontatu alda? Bai, noski, bai. Zea, izarete prestatzen? Liburua, antzerki taldeako eta 5 urte betetzen dituelako, eta 25 gau eta bat gehiago, deituriko liburua argitaratu dugu, Euskal Herriko Antzerkizale elkartearen eskutik, urtero 2 liburu plazaratzen ditu Antzerkizale elkarteak, eta aurten Oier Gilenek bat, Mizkaraoke, eta Galder Perezek eta nik, bigarrena. Haupane, 25 urteko ibilbidea, harin esaten da, eta, bueno, azken emanaldiekin be, ze tarte atsegina pasatzen dugun zuen antzeslanei esker. Jarri dizut gaia, Joni, puntua jarri dizut. Kazetaritza sariak, Ricardo Arregi Andoainen. Bai, azaroan 19an sari banaketa ekitaldia izango da. Eta egia da, sari banaketa ekitaldi honetan, azkeneko urtetan, 2 sari nagusi banatzen dituz. Ez bada kazetaritza saria, eta gehiago nik uste dela nolabait kazetaritza piezei zuzendutakoa, eta bestea izaten da nolabaiteko komunikazio saria. Eta hor, badirudi nik esango nuke joera dela berrikuntza edo saritzea. Komunikazio saritika hasita eta bihar bertan dagoela, finalisten artean dago Barruan Gaude podcasta. Aski ezaguna da, nik uste 4 finalisten artean behar bada igual oihartzun handiena izaten nahi dena eta prestigio handiena hartzen ari dena ere. Oier podcasten munduan ibilbidat egin du, 2019an ja finalista izan zen Ricardo Arrei kazetaritza sarietan. Eta aurten, hor dago, nik uste, hautagaietakoa da, baina nire iritzia da, horrekin ez dut bezera horregatik. Filtrazirik ez ezu? Ez. Ospatzen azteko. Eta haiekin batera podcasta lotuta Basilika, hau da beste egitasmo bat oso interesgarria, berriagoa, baina, ez da meritu kentzagatik, baina nik uste badaula alde bat Basilika eta Barruan Gauderen artean, ez? Biak gaina antzekoak izanagatik, nik uste Barruan Gaude badaukala beste lanketa bat eta Basilika nola da abiatze bat oso interesantearen, nik gainezte Oierrek behin ekarritzen amaiontara eta horri buruz ere izketan onginan. Beste komunikazio sarian, beste 2 finalista dira bat 3.000 tweets kolektiboa, hau da game erauntxia eta jende honek nolabait Twitch euskeraz eta hori sustatzeko egitasmo oso interesgarria, eta nolabait ere, sarean, Euskaldunak hor gaude, ez? Eta lehenkoan Luis Txoke esatezuna, ez? Gaur egun ekimen asko daude, berritzaileak, eta oroar Euskaldunak oso tarte txikia dugu eta oso margina, baina orokorrean nahiko duina da egiten dana, ez? Eta egitasmo honek, behintzat finalistaren tartea izatea, nik uste, pozgarria dela. Eta gero bestea, aldarrikapenetik asko duela da pantaiak euskeraz, jakin badakigu iritzi publikoan, Katalunian bai hemen aldarrikapen handia dagoela pantaiak euskeraz agertzeko, bereziki, belaunaldi berrien artean, hor arazoa dagoelako euskerak ze toki eta ze presentzia duen, ez? Hori komunikazio sarian. Kazetaritza sarian ja, beste molde bateko, nolabait kazetaritza gehiago lotuta, behar bada klasikoagoa, bai, ez hori da. Eta homentan seria, berria egunkariak azkeniko udatan egiten duen serie oso interesgarria, alor ezberdinetako... Nik oso guztia irakurtzen dut hau. Bai, adibidez, Katxale Miller eta Kiliki Fresko udan ontia. Bai, aurre jartzen ditu. Oso jende ezberdina. Garbine uda eta Simon Fuchs, asko gustatu zitzaidan. Bai, horri ere. Bestea dago, Beñate Zalduarena, Gara eta Naiz egunkariako, Gara eta Naiz ataritarako, koronavirusatik abiatuta, nolabaiteko hausnarketarako artikulu sorta bat da finalisten artean sartu dutena.
Gero, Faktoria saioa, iaz ere, finalisten artean izan zean, eta aurten Zabaiako presondoitik egindako piezagatik ere, sartu dituzte finalean. Eta gero estetik, etxe hontako lankideat, Urrutiko etxea, Berria egunkarian, leku-lekutan seria, zeinean naziarteko gaien inguruan, iritzi artikuluak argitaratzen ditu, eta epaimaiki dentzat oso interesgarria da. Euskadi Irratikoa Zabaiako entzun zenuten, nik unkituta guzti egin nintzen egun horretan, eta esango dut, gaztelerazkoe baino asko zobie izan zala euskerazkoe, gero egin zalako bai. Ostiralean jakingo da, euskerazko bikaina izan zen. Ostiralean jakingo da, ETB gainez zuzenean eskintzen du, okerrez banago ETB lau katean. Bai, gonbidapena izan dudalakoan retransmisio egitekoten eiz iristen. Hemen txagauzelako oso egiten. Zer makiten duten da, ETB lau? Laugarrenean. Laugarrena. Norberak bere... Norberen etxea jartzen da nahi duen moduen. Hori izan kirolana, lehen? Ezakit. Bueno, bilatuko dugu. Bai. Eta hau sarituko dago benetan? Hau da maila! Ricardo Arregi, kasetaritza saria, kasaroren 19an. Bai ez, espero du, bai ez. 8 finalistak eta izendatuak. Badakizu zer gustatzen zaidan? Izendatuak atera direla, eta hau gustatzen zait, behintzet, ez irabaziarren ja publiapur bat badaukazuelako. Eta egunean bertan iragartzen dute da, Oskarretan bezala, ez dakizu, ez? Nik alere zalantza ditu sistema honekin, ez? Alako show bihurtzea, aktoren munduan, zinema munduan oso ohikoa da, baina kazetaritzaren munduan, ez dakit, alako... Behar bani nola, nahizen inoiz lehiakorra izan, kiroletarako zuzkarra izan izanako. Izendatuta, agian. Nire gustatzen, egotea bueltaka buruari eta nahiago eta bisetzea lehenago eta tizto. Niri bai. Bai, etorreko zea, Iles? Niri bai, enaiz iristen berandu igual, baina sari banaketara eskara iristen beste zeregin batzu ditu dugulako. Bakotxak liburu bet, mai gaineen, Jonik gehiago, baina Oier, zurie? Niriak inaziko geha? Arkaitzkano. Bai, ni zain neon, liburu honen zain, besteak beste kontatu zidaldako, eta iragarri zalako, ez? Arkaitzek egingo zula Buñuelen inguruko liburu bat, eta bagenekilako, eta hemen komentatu genuen ilaski, nahi zuena egiteko baimena mantziotela, ez? Eta Arkaitzi normalean nahi duena egiteko baimena maten diotenean gauza kurioso ateratzen da. Kasu honetan, Kandelikara Buñueli buruzko film baterako apunteak. Goratuko dugu, hau da Nosferatu zikloaren baitan kaleratutako liburu bat, eta aurten egiten ari dela Donostian atzera egirakoa urte osoan zehar Buñuelen pelikulak jarriaz. Horrez gain, aipatu genuen baita ere, Buñuel Plus, Buñuelek referentzia gisa izan zituen beste zinemagileen piezak, eta barrez. Eta horren baitan kaleratu du Arkaitzek, apunte liburu moduko bat, Iñaki Landaren ilustrazioekin, eta da, hori, panfleto liburu moduko bat Buñueli buruzko pelikulat egiteko. Galdetu behar dizut gainera, zergaitik Arkaitzkanok Buñuelekin harreman hau, mikrofonu soltata dako zu. Hane, zeuaz jarraituko. Bueno, bai, jarriko dugu edo, zeuk igual. Bai, nik alde. Berak aldau, bale. Baldu jarraitu. Ya está. Asko zobeto. Bale. Ez, hori, Eskatzen nabil jogur batzuk edo zateko, Hau ja, espektakulo bihurtzen hori delako, esan. Off the record, Ez, esaten una, bada, liburu bat, apunte liburu bat da. Arkaitzi asko gustatzen zaion estilo libre horretan. Eta anekdota kontatzen ditu, anekdota biografikoak, kontu eta komediak, suposatzen dugu egiazkoak, segurazki fikzioaren baten egongo da, eta da hola, nik uste mezanotxean eukitzeko liburu bat... Fikzioa egi fikzioa egiten zeona dan, Arkaitzkano, zeona dan dana egiten, itzaurre batzuk idazten dituenean beste liburu batzuetarako, eta itzaurre edanien onena, burutik, horrelakoak gertatu direlako, edo zein testu hartzen duena Arkaitzek, irakurtaldi manifestu. Bai. Ze sentibatasun daukan, ze ondo idazten duen Arkaitzkanok. Euskaren inguruko manifestua eta bikain ere arituko da. Jostaria da Arkaitz, eta libre uste zaienean oso ondo egiten du dantza. Eta gero oroitzen de baita ere El Correo eta El Diario Vascon kaleratuzun iritzi artikulu hori diglosiaren ingurukoa oso ona ere, oso ona. Liburu edo zeinentzat, Buñuel ezagutu behar da, edo hartu eta oso guztori irakurtzeko? Edo norek irakurtzekoa, eta Buñuel deskubritzeko modu oso eder bat. Ze errex irakurtzen da,
esan dakoa, ez duzu, laga dezakezu eta nahi duzunean kontsultatu, ez? Pieza txikiak direlako, jolasak, hitz jolasak, anekdotak, kondairak, ipuinak, ez? Poemak ere bai, eta bueno, nik gomendatzen dut, nik bintzat alde bat hartu dut, eta oparietako bat izango da gabonetan, zigur. Ane, Tupust, komikia. Bai, bigarren edizioa, 2016an sortu zen Tupust kolektiboa, marrazkilari eta ilustratzaile emakumeak. Izan ziren hemen lehenengo liburuarekin eta gozatu genuen elkarrezketan. Bai, bigarrena atera dute. Lehenengoa izan zen 2019an, eta 21an bigarrena, ez? Oraingoan, lehenengoan ere gai bat jarri zioten euren buruari, nitik aritzea. Oraingoan ere 16 lagunetik gora parte hartu dute marrazki hauek egiten, historiotxo hauek kontatzen, eta oraingoan zu izan da gaia. Zuren inguruan, hainbat ilustratzaile, batzuk bakarrik eta beste batzuk idazle baten laguntzarekin, 3 edo 4 orriko istorioak kontatu dituzte. Komiki honek daukan berezitasuna gero ere da, 3 koloretan egin dutela, eurek, sortzaile asko dagoelako, emateko koherentzia bat danari, ez? Historiak zu sortzaile emakume ezberdinak, ilustratzaile ezberdinak, eta guztiak, honen inguruan bueltaka, bakoitza zu horretatik historiak kontatzen, eta kurtzuet ikusgarritasun emoten sortzaile. Harrigarria dena da, nik ez nuela ezagutzen, horren beste euskal ilustratzaile emakume egoanik. Lehenengo Tupustetik ona gehiago gehitu dira. Batzuk errepikatu egiten dira, baina beste batzuk ere agertzen zaizkigu. Honelako ekimenak azkenin horretarako dira beharrezkoak bai, badauzelako ilustratzaile emakumiek, baina, klaro, ilustratzailea behar zunien, deitzen man, ilustratzaileen lana be, behar dutelako lanadanak, baina honelako ekimen baten aitzakian, bilatu behar da, eta ikusten zu badagoela, betikue. Bai, eta teknika oso diferenteak ikusiko ditugu, batzuk komiki klasikoagoa dutenak, testu askorekin, eta zerbait gertatzen da, erditze bat dago, 4 orrialdetan kontatuta, zoragarri, eta beste batzuk, agian testu gutxiagorekin, batzuk aurreko Tupusteko jarraipena dira, sortzaile batzuk egin dute, Momoka adibidez, aurreko Tupusten ere agertzen zen, eta, beste historia bat jarraitzen dute. Oso gomendagarria aurrekoa, Txalaparta argitaletxearen eskutik atera zuten, eta oraingoan autoedizioaren bide hartu dute, webgunearen bitartez aurre salmenta egin dute, baina orain Durangon eta izango dira salgai. Oso berezi eta oso polita esango nuke dela. Joni, zer? Nik gutizia bat ekarri dut, bestenak bezalakoa, baina hau da argazki liburu bat. Esango nuke ez dela oso ohikoa euskarazko argitaletxeen artean, eta farmazia beltza da, ibilbide oso luzea duen argitaletxe bat, eta gauza bereziak egiten dituzte. Eta orain gontan, oso liburu ederra atera dute, Igone Mariezkurrena kazetariak idatzitakoa, eta Irantzu Pastor argazkilariak egindakoa. Hau da, denboran eta mundu zabalean landutako liburu bat. Luministenteak baduka azpititular bat, ez? Da, emakumeen aurkako indarkeria ikusezinak eta erresilientzia historia zenbait. Nolabait, Palestinan, Indian, Euskal Herrian, Lakota nazioan, 2008 eta 2011 urteetan, egon dira historiak biltzen, eta historia horiek azaldu dituzte hitzez eta irudiz. Argazkiak eta bikainak oso liburu politxea? Oso liburu ederra. Edizio oso ona, zenbat eskartzen dan, ez argazki ederrak. Eta dagoeneko, nik handuainen bertan eskuratu nuelako, baina kioskotan eta zabalkundea ematen ari zaio, eta emakumeen errealitate gordina agertzen da, baina era berean, nolabait asko, emakumea izatea zapalduak dira, eta era berean, komunitate oso txikietan eta Palestina bezalako komunitatetan edo India Lakota nazioan dauzkaten zailtasunak aurrea egiteko. Eta hala eta guztiz ere, aurrea egiten duten kasuak ere bildu dituzte, ez? 3 urtetan zehar egindako lanketa bada, eta ia 300 orrialdeko liburu mardul eta dotorean. Hau normalen nazioartean oso ohiko dira, eta ni daukat lankidate
oso zaletu dana olako liburutakoak, horren liburenak, eta gaur egon gaina internet bidez, salmenta eta asko erreztu da, eta prezioak ere desente jetxi dira, eta zorioneko gu, euskeraz ere, horrelakoak ere egiten dira. Ez dira asko, nik horatzen dut, Gari Garaialdek egin zuela dispertsioen inguruko bat, eta baita mugaren ingurukoa, Irungo mugaren inguruko bat, oso ederra. Ez dira asko egiten horrelakoak. Bueno, beste liburuanik, eskuartian, egunkaria, gizarte zibilaren arrakasta, Juan Mari Torrealdai, ikusten ibili nahielako, barruko argazkizek eta da Bitu Martin Ugalderekin bat egin dut, egunotan izan da bere jaiotzaren mendeurrena galdetuko txut, gero, bestako beste Andoainen basabiltzatelako bere sorterrian basabiltzatelako bere figura omentzen, zenbat botatzen dan faltan Juan Mari Torrealdai, ez da? Bestak beste honelako liburuen egilea, zema liburu dituen Juan Mari? Eta batez ere bere elegantzia. Batez ere bere elegantzia eta presentzia hori, bai. Eta oso aldarte honean, beti ere, Euskalgintzan, oso une txarrak bizitza tokatu izan zaigu. Ematen du beti azerre gaudela. Bai. Ia da, momentu oso txarra bizitzen. Eta berak beti jakin du oso, nire ustez oso persona elegantea zen, fizikoki, eta oso jantzia, eta mamian, ere oso elegantea. Nik suerte gukin nun, horrezko ipamena eman ziotela, Ricardo Arregi kazetaritza sarietan, 2007an edo, eta elkarrizketa luze pare bat egiteko aukera izan nuen, gero liburuska batean argitaratu zena, eta plazer utxe izan zen, eta beti irribarrea hau. Bai, neupe izan nuen... Eta okerrezanago, ia bukatuta utzizun, baina horren ia bukatuta. Eta hortxe bestak beste, 1980 urtean sortuta, Euskaldunon egunkaria, gogoratuko zuie gainera sorrera hori bezalako izan zen ez da, danon laguntzarekin sortuta, 2002an gertatu zana, eta ordutik ona, izan dako bilakaera, eta batez be, etxien eukitzeko moduko beste liburuetako bat zalantza barik. Martin Ugalde aipatu dizut? Bai, eta Martin Ugalde aipatuta ere, Ricardo Arregi kazetaritza sarien aurtengo, azkeneko urtetan lehiaketan sistema aldatzearekin batean nolabaiteko saribanaketa bereziak egin dituzte, eta aurtengoan Martin Ugalde gogoan eukiko dute. Nolabait, Andoain baditu bi izen handiko kazetari, Ricardo Arregi eta Martin Ugalde, garai ezberdinetakoak. Martin Ugaldek nolabait erbestean garatu zuen kazetaritzarekiko bidea, batez ere fama hartu zuen edo nabarmendu dute elkarrizketatzaile bikaina zarako. Eta Ricardo Arregi zer esanik ez, kazetaritzaren eraberritzean garrantzia handia izan zula. Martin Ugalde... Parkatu, aztu horretik, Joni, sartuko nahi, Martin Ugalderen landana, pilo bat liburu, pilo bat milaka... Elkarrizketak, pieza asko. Artikuluek eta bar, jakinen digitalizatuta dauz, jakin .eus atarian, mendurreko egunean bertan egin zutelako aurkezpen hori, dakizuen moduan, gehitzera dator, Torrealdairen lana, Txillardegirena eta bar, ze lan egiten dabiltzen jakinen bebai. Bai, eta jakin izan zen azaroen 11ako protagonistatakoa, Eusko Jaurlaritzan, Oingo Udala, eta beste erakunde batzuekin batera, foru aldundekin batera. Izan ere, Martin Ugalderen lan guztia digitalizatu egin dute, eta konsultarako eta irakurtzeko aukera dago, irudioetan ikusten den bezala, baina egun hori ere berezia izan zen, ze aurkezpen hori eta gero, jarraian egin zen itzulera baten historia Martin Ugalderen eleberriaren irakurketa kolektiboa. Eta orduan hasiera batean, ordezkari politikoek hitza hartu zuten, nolait herritarrekin eta ordezkari politikoekin hasi zen irakurketa publikoa, eta ondoren, Andoaindar askok parte hartu zuten ekimen horretan, Larramendi Bazkuneko ordezkariak, Aiurrikoak, ikastetxetako ordezkariak, eta azaroen 11akoa izan zen nolabait bi efemeriden batuketa Andoainen. Batetik izan Martin Ugalderen jaiotzaren mendeurrena, eta goizean hori ospatu zen ekitaldi solemne horretan, eta arratsaldean Bastero Kulturgunean egin zuten Martin Ugalde Ipuin lehiaketaren 25. edizioko sari banaketa ekitaldia, Garazikamiok Maxuki zuzendu zuena, eta bertan lortu zituzten hasiera bateko eta aurtengo irabazleak, eta oso saio ederra izan zuen. Are gehiago, aktore batek, Urtzi Ugaldek, bizi berritu zuen Martin Ugalde, agertu zanan, eta hitz batzuk izan zituen ikuslentzat. Eta bukaera aldean ere, bai Ainara eta bai
Unai Ugalde, Martin Ugalden seme alabak, irutik bik behintzat parte hartu zuten sari banaketa ekitaldian, eskerrak emateko Andoain herriari, egia da Andoainen oraindikan ere asko maite dan herritar bada, Martin. Eta podcasta ere sortu zuia. Eta horri lotuta, eta Ricardo Arregi kazetarita sariak, eta hori hemen dagoela, oso erresa da esplikatzen zer da podcasta ez dakiten entzat. Bida, 1985... Bitu bada, zegin da nire kamara? Aprobetxata hori zateko. Kamara? 1985an ereinek Martin Ugalderen hiltzaileak ipuin liburu argitaratu zen. Eta gainera, nolabait esaten da, ipuingintza modernoaren hasiera edo izan zala. Bueno, hemen kontatzen dian ipuina dia 36ko gerra eta gerra ostean kokatutako historiak, batez ere Andoain eta Andoainen inguruan. Eta gehienetan represioa agertzen da, eta protagonista, zorigaiztoko protagonistak batez ere herritarrentzat dira Guardia Zibilak edo sardintzarrak, behin baino betan sardintzarrak bezala agertzen dianak. 2003an, entzungo du pixka. Baita ere izutu xamarra geratu zen. Sutondoan zegoen alaba ere bai. Atxona zegoen lasaitxoena. Tira, joan adi, ez haute jangota. Hala, Inaxio mahaitik altxa eta atera joan zen. Buenas noches. Buenas noches. ¿Usted es Ignacio Urriztieta? Sí, señor. ¿Está su hijo? Está trabajando. Bere semea. Zerbait egin ote zuen Imanolek? Guardia Zibilek elkar begiratu. Arraketa emeak egin ipuina da hori, eta hor Guardia Zibila etortzen da Imanol bila, baina bestean nahi atopatzen dute. Eta gara, Guardia Zibilak zer egin zuen, alako krudeltasuna... Txiste egingo, Iman, Joni. Bazun krudeltasun puntu bat egoera horrek, ze juntzian hildako semearen bila, baserrira. Zardun aurre egiten die itonak, eta bueno, ez dut gehiagi aurreatuko, baina komeni da, entzutea, orduan. Eta entzuten gabiltzana, ipuina. Hori da, liburu batea zen, eta 2003an, Larramendi Bazkunak entzuna zen, liburua audio liburu bat bilakatu. Eta orduan orain zer egin dugu, oierrek eta aurratu duten bideo horretatik abiatuta, nolait podcast moduko bat, orduan ipuin guztiak entzun gai daude. Oso edizio landua da, edizio profesionala, Iruizoinen 2003an grabatu zena, eta Jose Manuel Goikotxeak zuzen duzuna bere garaian. Orduan, liburutik CD-a eta CD-tik lainora, eta goren entzun gai dago aiurri.eusen edo Larramendi Bazkunaren webgunean. Denon esku. Hori da. Hanez erekin goaz? Bueno, baditut jaialdi ezberdinak eta proposamen giza. Batetik, badakite gauza hon egon zirela, baina Sormene, Galdakaon, interesgarria jaialdia, datorren igandera arte, bi parte dituelako, bata begira... Bai, eta batez arnazgunearen kontuan nire oso interesgarria ditu zaidalako, arnazgun ezberdinak ditugu, euskal kulturan doi, batzuk askoz ezagunagoak beste batzu baino, baina geitzera dator. Bai, geitzera dator eta... Topaleku bet sortzaileek aukera izateko euren lana erakusteko behar dalako. Baina bat ditu bi arpegi bezala, ikasleekin eta transmisioa lantzeko, eta gertutik gazteak sortzaileekin egoteko, eta gero esango genuen, ikuskizunak edo nor gozatzenko, sarrera hartun da, eta joan da, eta ikusteko aukera, ez? Eta hor, nik uste dut, Euskal Herriko hainbat alorretatik transmisioaren keska handia dago, Euskal kultura eta sortzaien inguruko, transmititen inon? Edo etxean erakusten zuie, edo ez dago inon? Bai. Ez dago inon. Gero hemen beti gauzelako gu esaten ez dakiz zer eta badakiz zer, eta inposatzen gabiltzela ez dakiz zer, eta ez dago aukerarik sortzen dana, egiten dana, eginda dagoena gazteei helerazteko, ez bada zuk, arduradun moduen irakasten diozula. Bai, eta Sormenek gainera ere ateratzen du, nik uste du programazioan oso jende gaztea, ez hain ezaguna ere, sortzaile gisa, baina badaukatena ibilbidea, ez? Eta emakume asko ere, ez? Beste behin, hor ere lanketa bat egin nahi da, ez? Aipamen txikia egin nahi nuen, Galdakaon dagoelako, eta beste jardunaldi bat, edo jaialdi bat, topaketa bat niri asko gustatzen zaidala, Urban bat da, aurten 10. edizioa da, Bilbon egiten da, eta hirigintza inguruko jaialdia da, ez? Hiria beste era batean bizitzeko moduak. Beti gai bat dauka goiburu, aurreko astean hasi zen... Barkatu ez da, zinema jaialdia? Ez, hirigintza. Hiria uler
ulertzeko modu ezberdinak proposatzen dituen jaialdia. Urban bat elkarte bat da, urte osoan zehar lan egiten dutenak, hiriaren inguruko hausnarketa plazaratzen, eta 15 egunetan topaketa bat jaialdi bat egiten dute, gai baten bueltan. Eta urtengo gaia, aurreko urtean etxea izan zen, gentozen etxealdetik, eta urtengoan gaia izan da, hiria eskasa. Lerroburua nahiko eskasa da, ze erderatik itzulpena egin dute, ez dago euskeraz pentsatuta. Baina, hori aparte, nahi dute hausnartu espazio pribatua gure etxea litzateke, eta espazio publikoa da, hiriaren beste espazio batzuk, ez? Eta hori zergaitik ez da gure etxea ere, ez? Etxearen jarraipen bat da espazio publikoa. Eta orduan, jaialdia luzea da, aurreko astean abiatu zen, eta igandean amaituko da, eta hainbat hitzaldi, mahainguru eta txango bat ere egon da. Bi hiri aurrez aurre jarri dituzte, Bilbo eta Logroño, eta txango bat egin dute, eta bidea ere, bidean hausnartu dute, bidean geraleku ezberdinak egiten ditugunean, ez leku horiek daude, ez, gasolindegiak edo, eta hor zer gertatzen da, ez, hor ematen du inork ez duela eraiki, baina oso baliogarriak dira, hor gu gaudenean zer egiten dugu, beti ahaztuten dugu, ez, bidai luzeetan, kontatzen dugu non egon garen, baina bidea oso gutxitan, horlako gauza ezberdinak. Interesgarria, eta aurreko ebe bai, ederra delako pentsaten egon nahi, baserriko 3. edizioan, hiritar moduen ane bai, igual oierrekin, baserritar. Ni baserritar, bai, arpegia daukat, ez da. Bikote hona, igual. Bai, bitu. Ni antzespen klase batzuk eman, pixka. Eta bagoaz, eta bagoaz. Baratza eta kontrolatzen dut. Hori ba, eta gero, hiria zenbat gustatzen zaigun, eta, hane zei hiritarra zaran, zentzu honien, Bai, eta espazio publikoaren inguruko hausnarketare ekarri nahi dute. Ezin dugula utzi espazio publiko hori administrazioak kudeatzera bakarrik. Hau da, guk ere espazio publiko hori, argi dago, administrazioak lege batzuk jartzen dituela, arau batzuk, espazio publikoa nola erabiltzen dugun, arautzeko, esango gendun. Baina plaza, kale eta abar, guk ere parte hartu beharko genukela. Nola parte hartu, Bilbon badaude forma batzuk, baina euren ustetan forma horiek oso eskasak dira, ez? Planteatzen da, plaza honetan, Bilboko udalak egingo du, espaloia handitu, banko batzuk jarri eta txibillo batzuk demagun, azmartzen ari naiz. Parte hartzea da, lehenengo proiektua gustatzen zait, bigarrena edo hirugarrena. Eurek proposatzen dute parte hartzea askoz ere aktiboago. Eta, egun hauetan badago erakusketa bat, bertan, la terminalen izaten ari da, hau Zuapen dago, Deustuko Herriberan, eta horre egin dute erakusketa bat Polis deiturikoa. Eta Europako 27 proiektu aurkezten dituzte espazio publikoen eraldaketaren inguruan sari ezberdinak jaso dituztenak. Gu galdetu genion, antolatzaileari, Gorkari, berantzat zein zen hiri perfektua, nori begira jarri behar genuen, eta esan zean, galdera okerra. Askotan pentsatzen dugu, badibidez, ez da Finlandia edo Europako iparraldeko herrialde horiek super ondo antolatuta dituztela hiriak. Eta berak esaten zuen, hiriak guk geuk egiten ditugula, eta orduan, ez dago, guk geuk sortu beharko genukel gure hiria. Eta gito hori Soraluzen, Eibarren, olako herritan. Gauden leku honetan, oso Bilboren fan naiz azken aldi honetan, gauden hiri honetako leku ederrenetako batera goaz, kafe antzokira goaz, zuni mino bat entzuten, musika, zederra, Oierran Zabal zer da hau? Hau da, single bat, kaleratu duena Mikel Urdangarinek, izan ere, 2022an beteko dira 25 urte lehenengo diskoa kaleratu zuenetik 1997an Aitzetan. Eta egin du berredizio bat, Aitzetanena, remasterizatuta abestiak, eta Zuni Mino bat abestia gehituta. Zuni Mino bat, izenak berak bebai, entzuten badugu kantua, beskertza hori, ez da 25 urte harin esaten da, baina 25 urte dira, egun guztiekin, eta batez be, Mikelek zebide egin duen 25 urte hauetan, ez da? Mikel Urdangarin, telefonaren bestaldin, arratsaldean, Mikel. Zemuz. Zelan zauz? Ondot. Ia entzuten zaitzugun, badakitxe bidien harrapatzen zaitzugun ez dugu zango nora, baina basu ez bidien lekure matera harrapatzen zaitzugun da berbagitek aukera daukagun. Zeldunaz. Ze bideo politzen, Mikel? Zergaitik kafe antzokia eta zergaitik Zuni Mino bat? Kafe antzokia, toki oso berezia dalako neure ibilbidean,
eta bueno, keinu bat egin gura eguntzon leku horri, urte terdi luzez itxita egonan toki horri, eta ba, bueno, toki bat ere behar gendulako, eta ez edozein toki, ez da? Orduan hoize erabaki gendun, eta zuini mino bat, ba, bueno, ba, hoize kantatu gura nebalako eta hola jarri notzalako izen kantu berriari. Mikel, 25 urte. Gorputza nola sentitzen duzu? 25 urte ostean holtza gainean? Gorputza nola aurkitu? Ba, eta burua, gorputza eta burua, biak. Eta ulapean bezala. Ez gagoz guztiz alperrik alduta, baina ez gara lengoak. Itzuliko, aurten urte importantea da, Durangora itzuli behar duzu, eta berriz ere kafean zokira, ez da? Ba, nik uste aurten askorentzat izango dela urte berezie. Naiz eta alperrik ere estan joan, ez da, bizitako sasoi luze hau. Baina bai gogotsu, bai azokarako, bai antzokirako, bai etorriko diren kontzertu eta bizipen guztietarako. Mikel, lanen naiz, galderatxo bat, nola sentitu zara berriro Aitzetanen kantuak entzuterakoan? Ze zuzenean askotan entzun ditugu oraindik ere, ez? Ze, bueno, repertorioan eramaten dituzu. Baina nola entzun duzu berriro ere disko hura? Ba, bitu, ez dut askotan entzuten, baina nola bermasterizatzen egon garen Sanpen estudioan, ba, horren aita ez entzun izan du, ez barriro be, eta ba, bueno, oso harrituta egia zen, batzutan ez dut nire burua ezagutzen, ez? Orduko Mikel entzuten dut, eta batzutan urrunegi dago, eta zentzu askotaz ari naiz, ez da? Baina, bueno, baita ere, nolaiteko simpatia ez ikusi behar, zelan ez? Zorionak, Mikel. Eskerrik asko. Denborari buruz ere abesti izan deziltzeit, ez? Oiar gaztegoa da, baina dura 25 urte, hane antzerki egintzan, iaski komunikazioaren munduan, oso lotuta musika egintzara, ni neu ere orduan ere musika, diskoak eta bat, bizitza bera jonda eta hemen gaude, hori ere ospatu beharra dago, ez da, Mikel? Nik uste bai, beste larrea honditan sartu barik, ni benetan, zoriontzu sentitzenaz beste barik bizirik egoteatik. Batzutan, igual pedantegi emon lehike, baina egia santu da. Eskerrak hemen aholako zeugaz berbaiten, eta egunero argitzen dauen hori, egunero ikusten gabiltzalako. Eta gero datoz ospakizunak, urte hurrenak, eta hori guzti hori, baina ez da importantena, zalantza berik. Bere garrantzia ezin dut zauken du, baina hemen importantena da egunero bizirik egotea eta gure begiak ikusita gozatzea. Bestak beste, Mikel, basabiltz kontzertu asko emoten, saltsa ezberdinetan sartuta, orain galdetuko zut beste lako saltsei buruz. Bai, esan duzuna, 25 urte pasadiez Aitzetan horretatik, gogoratzen du nik, Aitzetan zelan hasi zen zure sorterrizen hasi zinen banatzen, Bizkaialdien eta banatu zen, gero, hurrengo diskoarekin, bigarren diskoarekin ja, Euskal Herri mailan ezagun egin zinelako, badira 3 astearekin pare bat urtera, bai, lehenengo diskue, apurtxuet orduen hasi ginen, orokorrien ezagutzen lehenengo disko hori bebai, bideo oso ederra izan dalako, azkenien zeure apustua zeure musikarekiko, ez da? Enaini, bai banai, zeure lekuen jarrita, Mikel, apurtxu bat ausarta izan behar da bebai, orain 25 urte egindakoa, defendatzeko, era horretan, enaini, bai hau nintzen orain 25 urte. Egi esan, aparkatu iztazu zenago, hemen kotxeak eta aldamen ezidekoaz eta zinaz aterpetu modu hobian. Baina, zo zentzu dutzut, Ilaski. Ez dakit, nik 25 urte pasatu izanana, ez dakit. Inungo meriturik ez teko, denboran iragatean inungo meriturik ez da. Egi esan, denetari bizi izan dugu. Denetari gauza batez ere on, baina ez ainon baita ere. Eta ni pozinago batez ere, une esan honetan utzi dautzagulako, eta hori klabea izan da. Klabea izan da gaur egun, gaur zeugaz berbait, zeubokaz berbaiten egoteko diskoni buruz, ez da, eta urturuni buruz. Meritutxo bat hartu eskero, hortan hartuko neuke. Hortan hartuko neuke, momentu gogorretan eusten jakin izan dugu.
lehenengo diskoaren urteurren hau, 25. urteurren harin esaten da, remasterizatuta kantuak, besteak beste bideoklip eta kantu berri honekin bilduta joango dan lana. Basabiltz kontzertuek emoten, bestela be, Mikel, Basabiltz mugimendua badau, ikusten ibili gara be bai, ura bere bidean disko zoragarri horretan be parte hartuzu, eta horbe badator kontzerturen bat, badakitzu be bai, ude gauienako osteran egongo zarala, badauz gauzek egiteko, Mikel? Bai, zorionez. Egia esan urte terdi, terrible hau, bintzak gure kasuan ez da izan, haien terriblea, eta lan egin izan dugu. Ez da izan hekatombea, ez? Jakinda, geure alorrean asko sufritu dela, bintzet salbatu izan dugu, ez da? Eta orain be urte bukara hontan, lana daukagu, zorionez ez daukat kejateko, arlo personalean. Bai, itzein ezkero alor zabalago baten, beste gauzatzuk esan gainkez, ez da? Baina zorionez lana dago, eta espero lana egotea eta danontzat egotea, oparo. Mikel, dagoeneko ezagutze alkar, eta badakit, etzela geldik egotekoa, egia esango ez dakit ezerre, baina zertan zabiltzago hain buruan, zer dakazu buruan, haitzetan berri ditatu, baina urren urte begira badaukazu eskuartean zerbait? Datorren urterako baukago egitasmo polit bat, badiru gauzatuko dana, eta hoxe da, 2 urte urren juntatuko direla, batetik Bilborko Orkesta Sinfonikoak 100 urte beteko dauz, eta niko beta hoz. Eta, 2 urte urrenak batuz, horre egitasmo bat sortu da. Ez da, kontzertuak eta disko batea zetorriko gana. Hortan gabiz orain, konponketak egiten, Bingen Mendizabal daukat hor zeregin horietan, orkestazio lanetan eta komposizio lanetan, Iker Sánchez, Koldo Uriarte baitare hor, Bidai Delez baitare hor taldetxo bat gauz, eta horretan, isilpiko lanean. Hortan abil, eta bestela kontzertuak eta gauza guzti hauek egiten. Ia, Mikel, mayúsculas, guau! Mayúsculas, guau! Egi esan, etorri da, kanpotik etorri zan eskaintza, nien nintzen ez da konturatzen ere, 25. urte urrenaren bezperatan eguanik. Eta 3. persona batek ezauzta, Mikel, konturatzen zela 25. erantza zoazela. Eta aldi berean hauek ere 1. erantza doazela, eta kanpotik piztu zan zu hori, eta zorionez amarko hoz. Esan neure asmoa, proiektu sinfoniko hau, baina ez totzuk ezurrik esango oso gustora eta ilusioan dizaitea noa. Ze ederra, zorizonak, eta noiz ikusi gara, hemen esaten gabiltzelako, irakurri dut zare sozialetan eta idatzi duzuna, zuni minio horreri buruz, apurtzu beti ingurukuen balioa, eta eskerrak emoten, hemen zeuzara, zeure hotxa da, zeure kantuek diez, bai inguruen talde handi bat hau? Bai, idatzi duten hori ez da lastoa, uste dut oso barruan behiratu dut zoz idazterako orduan pentsatu benetan sentitzezun hori idatzi, eta egia da, geure ofizio hontan benetan askotan sentidu alzara bakarrik, eta hori baino sentipen latzagorik igual ez da ongo bizitan, baina egia da batzutan engainosoa dela hori sentimendu hori. Nik bitxitan benetan egonaz bakarrik. Beti egon da hor baten bat. Oso gertukoa den baten bat, eta batzutan urrunekoa den baten bat. Baina sekula enaz egon bakarrik hon, eta hori kantatu guran eban. Mikel Urdangarin, zio zerrezateko lagunok, Mikeleri? Zorionak, antzokian ikusi dugu elkar. Eta aztele non. Eskerrik. Bai. Gauza bera, eskerrik asko, dan hori. Mikel, entzun, venga, publikoen esango zeuk entzuteko. Bakonik azken 25 urtietan debilidadetxu bet, eta bazara zeuge, Mosetxu bet. Ez totzut aitu, ez ebe, ilaski, baina eskerrik asko. Mosu bana. Mosetxu bet.
badalako... Telefono hautsia, polita. Badalako niretzat lehenengo diskotik, neugaz egondan musikari bat, oso kurioso, baina disko guztiak jakinda eta bar, ikusten genuen Kafantzokiko bideori. Udagoienako ostera ipatu nahiko nuke, Ratza Salvadorren musika badaukagu, urtero, 3 kantu, aurten be, web... Digitalean edakin dute ere, ez dute, lehen beste garai batzuetan kontzertuak herri ezberdinetan ziren, baina aurten baita ere aurreko urtean bezala, 3 kontzertu grabatu egin dituzte. Bai, eta gero Udagoienako ostera.eus, web horriaren bitartez, entzun gai, ostiralero, kontzertu bat agertuko da, eta esan dako, sortzaile lekua utzi, baina leku bereziekin bat eginda ikusten gabiltzo, Otxandio, Barakaldo eta Ondarroan izango dira, kontzertuak aurtengo gaietako bat badalako memoria historikoa, eta leku hauek izan ziren, abestak beste, Saturrango kartzela egon zen Ondarrun, Otxandion eta bombardaketak egon ziren, eta badau lotura bat gaiarekin eta artistekin eta bar, eta esan dako 3 kontzertu, Mikel Urdangarin, Xamanak taldea eta Olatz Salvador, Udagoienako ostera egan, 2021 edizionek dakarren proposamena. Feministaldia beba, ja? Bai, biharra azten dela, Donostian azten da, beste jaialdi garrantzitsu bat, kultura feminista, zabaltzen duen jaialdia, Plaza Andreok antolatzen duena, eta aurten, 16. edizioa, azaroaren 20 arte luzatuko dena, eta ez dakit zer daukagun aurten, lurrikarekin, baina aurten hau da... Laba eta orain... Sismika da aurtengo leloa. Ez dakit, zeu zer gertatu zaigu. Eta, egin nahi izan dute aipamena, emakumeek eta gorputzek bizitzen ditugun, edo jasatzen ditugun dardara bortitzoiek, ez? Eta horregaitik jarri diote sismika leloa, ez? Baita ere, aipatu zuten aurkezpenean, feminismoak lur asko astintzen dituelako, eta kontu asko mugiarazten dituelako, ikusarazten dituelako, beste gatazka asko batzutan izkutuan daudenak, feminismoak ere hori albidetu du gaur egun, ez? Horiek ere agerian jartzea, horregaitik ere sismika hori, eta sorkuntzatik egingo dute aurten ere, kultura feministaz betez, Donostia, Tabakaleran izango da, 30 artista baino gehiagok parte hartuko dute, eta, ez dute izango hemen egitaragua, feministaldian webgunean zehaztuta dago, baina, epatu bezala, aste osoan zehar hainbat kontu izango dira, idazle, poeta, eta itzaldi interesgarriak. Pandemiak ekarri duen gauza on bat, badago, edo izatekotan, aipatuko dugu, orain, ia jaialdi gehienak, streaming bidez ematen direla ere, eta orduan, batzutan, zinbazara Donostia joan, nahiz eta presentziala izango den, doakoa gainera ere, agian Bilbotik ere, nahi badugu, jardunaldien jarraipen egin daiteke. Eta topagunen garrantzia, beti esaten duguna, gero onelako jardunaldietan eta batzen garanien gai honen bueltan, bestelako sare batzuk sortzen direlako, orain alkar ikusi barik egon gara eta badakigu ze garrantzitsua dan alkar ikustie, gai baten bueltan batu arren, gero bestelako gai batzuk ere sortzen direlako. Gatibo apurtxuet, bitu galdetu nahi dizuet, Mikel 25. urteurren lehengo diskotik, Gatibu 20 urte gehi bat, atzeratu eginda, azaroaren 27an izango da beteko kontzertu hori da albistea beste azaroaren 13tik 27ra, 20 bat, asko da bebai, alez, aurretik eskizu kontutan izan behar da. Bi hamarkada musika egiten eta ez dugu zango irauten, arrakastatxu izan ditugun adibide hauek. Bai, Gatiburena izan zen proiektu oso sendo hasi izana, eta gero kriston oi hartzun eukiduna, ez publiko oso zabalera iritsi dan proiektu bat. Esango nuke, beti aipatu dugu, ez? Eta ilaskizuko oso ondo ezautzen duzu, baina 80. hamarkada amaiera oso emankorra izan zen musikari dagokionean. Eta iraundu baina arte, ez? Horrek, ez? Iraundu eta gaina osasuntsu, esango nuke. Bai, eta belaunaldi ezberdinak harrapatu ditu ere, nik esango nuke Gatibuk.
Gaztetxo asko, baina ez zain gaztetxoak ere ez. Bai. Bueno, zuzenean sekulako rockona egiten duen taldea, gero gustatuko zaizu gehiago edo gitxiago, kantak direna dira, ondo pasatzeko eta dantza egiteko. Esaten diren kantu horretakoak, sekulako kantutzarrak ditu, bai, Gatibuk eta besteak beste esan dakue, 8.000 lagun, 8.000 eta 500 lagun batuko ditu taldeak beken, eta esan dako gaztetxu pare bat berandu hau, baina izango ditu. Ruperren barriena dator. Euskal Herriko musikari eklektikoena Fermin Etxegoienen totelaki irakurrita. Ba, beira, 1980an ateazun hautsi dan fora diskoa. Beira. Pasadia 21 urte. Bai. Eta hor darrai Ruper Rodorika. Elegantzia esan dugu lehen, Referentzia... Besteko referentzia. Eta orain egin duena, ez da gizan aspaldiko amets bat betetzea, baina, alako batean, onatorri da, Karibetik pasa eta gero. Kuban izan da, eta grabatu disko berriena, Amor eta Tullur, eta hau da Santa Anara kantua, da disko berriaren portada. Eta egia da, Ruper Rodorikak beti izan ditula bi elementu, batetik, herri musika edo tradizioko musika eta batez ere irutukuren bidetik landutuena. Eta kantu honek badu oinarrian Kubako musika tradizionala eta ondoren bere gitarra akustikoa eta bere ahotsa. Elkarren, Twitterren irakurrita, etxioa harrituko zaituzten diska. Desiatzen nago disko entzuteko, baina egia da, berak beti erakutsi duela, Kubako musikarekiko afinidade hori, gero Martine bizitan askota jungo zan, ere bai, eta gero bere kartzantzokiko kontzertutan ginoren bat edo egin izan du Kubako musikari, Bai, eta Totelak liburua irakurtzen ari denarentzat, uste azken honetan ezinbesteko izango diala disko hau, disko guztiak, eta zelan ez dugu gehi kontatuko, baina novelaren zati bat algarrantzia. Elegantzia hori, esan duguna, segizon jantzia den, eta gero bestak beste novela horretan Fermin Etxegoienek bere laguna danak, Oñatiarrak kontatzen du. Klaro, zelan egiten du euskaldun batek New Yorkera joateko eta jazz musikari onenak konbentzitzeko bere diskoan agertzeko euskaraz abestuz, zer izan behar du, xarmaren bat izan behar du, eta argi dau, Ruper inguruan izan da, xarmari iristen zaigula bebai. Badakot musika gaiz hau, segaz guez, loteria, nahi zuti erakutsi. Espainiako loteriaren igarkia, Moriartitarrek egin dute. Jon Garaño esaten, segurazki hau izango da, gure ikusentzunezkoena. Gehien ikusten duena. Bestak beste, Nafarroan grabatu izan duen eta iruritan grabatuta, eta, bertako aktorekin, eta Moriarty, Jon Garaño, Aitor Arregi eta Jose Mari Goenagak zuzenduta, eta hau da, espota bestak beste Euskal Herria datorren aurten. Bai, bitu, esango dizuet, azken denboran desente pasadut Iruzoinen, han grabatu dugulako Archipelagoa eta barrez, eta azken aldian beti pasatzen naiz, agurtzera Jon Garaño eta bek, eta esan zidaten zeudela zoratuta gauza ezusteko batekin eta presaka egiten eta hauzan. Eta horrentxe jakin dut hauzala. Enekin zertzan, ez zidaten esan. Eta berrik jakin da, telesel batean partatu dutela, Balenciaga. Balenciaga, bai. Tariko diseinatzailea ezagunaren seria egin bai. Besteak beste, Euskal sortzaileak esaten duguna, ze placer ematen digun eurei buruz berba egitea. Gauza batzuk geratu zaizkigu, urrengo egunerako, dana gaur bez. Dana gaur bez. Txandalak prestatu urrengorako. Bestak beste, dupla badator disko berriarekin, Tapia eta Leturia, venga, apurtxu bet, Tapia eta Leturia, erromeria kantuan, artista gonbidatuak aurreratuko dizuet, etorriko direla, ahosta ora dupla taldekoak eta aurkeztuko digutela oraingo mutil hauek euren lan berria. Alde ikusi, apurtxu bet, 5 segundu. Ikusteko, txandalak prest ditugun, Tapia eta Leturia ikusteko duplagan. Ia. Bueno, bitartean, esango txutie, amen. Begira.
bestak beste hitz egingo dugu, honi buruz, urrenguen, eta duplaren musika eta duplaren lan berriari buruz. Joni Ubeda, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Oierran Zabal, eskerrik asko. Zorte hon. Bueno, zuek ere, zorte hon izan dezazuela. Bakinot, sariak eta, estanteriak eta egin, sarietarako. Ardo bat hartuko duguan, dena delakoa izan da ere. Hori seguru. Ane Zabala, eskerrik asko. Zuri. Bueno, bestak beste, gure beste lagun baten ganagoaz, Iker Galartzak hartu gaitu, 4. birako geldialdiak Beasainen hilaren 27 arte, gero Tolosan abenduan ikusita, Joni, noski, gure zirkoa zuek eta umiek eta etxeko danak. Ez gara bat ere originalak, Euskal Herriko jende asko bestela fan zutua etxeko laura. Ba, gure zirkoak aurreko azten 500. emanaldi egin zuen Beasainen, zorionak eurei da zandako Iker Galartzarekin egon gara. Bidaiatu dezagun ezinezkoa den guztia egi bihurtzen den mundura. Geratu dadia denbora eta murgildu gaitezen. Argiek marrazten diguten. Mundu magikontan. Hitz eder horiek entzun eta berehala badakigu atzetik datorrena pozgarria izango dela. Zirkuaren magia omen. Eta Beasainera etorri gara gaur, gure zirkua hemen izango delako azaroaren 27 arte. Gurekin Iker Galartza, abentura zoragarri eta ezinbestekonen bultzatzaile nagusietako bat. Arratsaldeon, Iker. Apa, arratsaldeon. Bueno, zenbagarren plaza Beasaingua? Ba, zenbagarrena ez dakit. Esango nuke, ia 8. hilabetea dela, aurtengo luze xamar dijoala, baina, bueno, iazkoa oso erdipurdikoa izan zen, denok dakigun bezala, urtean nahiko kaskarra izan zen, eta aurten, ba, bueno, egia esan, ba, ekinda sugorrek gabiltza, baina nekea ere ja nabari da, Lau urten, lau giratan 500 emanaldi egitea, ez da broma. Gurea kosta zaigu, lan asko inberri zen dugu, eta bai egia da, gure musikoak batek izetzu jota. Eta hau, 500 aldiz, bueno, igual sarrerako musika mantentzen, hau 500 aldiz jo aldeu. Eta 500 aldiz arpegia pintatu aldek, eta 500 aldiz zapata horiek ba bai. 11 emanaldi eta imaginatzen dut horietako bakoitza berezia gainera. Emanaldi bakoitza diferentea da. Beti balorazioak egiten ditugu emanaldia bukatu ondorengo zerbezatxo hortan, eta, bueno, ongi ez da, bai, eta, bueno, atzoko beste beti da zerbait komentatzeko, honei ze gertatu zaio gaur da, hau noa behirazion, eta bestea zeret, edo norbait gaixo da honean, edo nizerrakit, 1000 kontu, ezkenen lagun asko dabilen tokian 1000 abentura, 1000 kontu izaten dira. Eta zein izan da zure ustez, Iker, ikusleen aldetik izan duzuen harrera bero horren giltza? Ba, nik usteet, harrera beroa izan degula, ba, emanaldi beroa indegulako, bai, ez osatu degulako. Gertutasuna nabari du jendeak, goxotasuna, gure zirkura jendea etortzen da, eta ez dakit oso bere sentitzen du, oso gertuko sentitzen du, eta intensidadea handian. Eta horrek, egiten du, gorputzaldi horrekin atera, gu kontuatzen ga, salmentatan. Emanaldia bukatu eta salmente gora egiten dute. Zeratik bat atera dalako, bere buruari esanez, jolin, amonari deitu behar dut etortzeko, anaiari esan behar dut, arrebari zea, honea etortzeko deitu, ze gustatu ingo zaio. Jendea ateratzen den hemendik pentsatzen du, hau, zeini gustatuko, eske hau, honei gustatuko zaio. Publizidaderik honena horixe? Horixe da. Ez da Twitterrik, Instagramik, baina ubeik ez da hau, zahokoa. Aurrei bakarrik ez, nagusiei bezu zendutako ikuskizuna da zuena. Bai, eta hortan enpeño handia jarri deu, egia esan, gure emanaldian, paiasoak ez dira atatzen lehenengo ordula ordenean, eta batzuk igual pentsatzen doia zeitu, paiasoak eta aterako dira, eta polo, eta ekain, eta ez itxuinaraz egiten dio jendeai. Nik uste honek beste ritmo bat dokala, beste tempo bat, eta hori markatzen saiatzen ga, hortzin hasiera batekin, agurtzanen, oialean egiten duen lanarekin, hori dena markatzen saiatzen ga, eta egia esan helduek eskertzen du. Paiasoekin barre egingo dute, dudik ez da, umei gehienak, paiasoa gustatuko zaizkie, baina beste guztiak izan behar du,
helduentzat ere gustagarria, ez? Atsegina. Askotan entzuten duen esaldi izaten da, jendea ateratzen denean hor atetik gure hor egoten gara askotan, jendea agurtzen, eta gehien entzuten den esaldi izaten da, umeekin etorri naiz, baina gurasoak ekarri behar ditut ona, ez? Aitona amonak ekarri behar ditut. Eta hori askotan gertatzen zaigu. Aitona amonak etortzen dira, hoxe. Ez dut esango, mesetara joaten diren bezala, baina bai, zirkora asko etortzen dira. Oso ikuskizun duina osatzea lortu duzue. Egia dabe bai, azkenengo urtetan zirkua edo herri ibiltzen ziren bar zirku gainbeheran edo zirela ikusten zela, baina zuek nolabait horri buelta ematea lortu duzu, ez? Dain, hombre, nik uste zirko askok, batzuk bintzat kaltere egin dutela animalien kontuarekin. Entzake guain eztabaida hortan sartuko, baina bai eztabaida polita animaliak bai edo ez, zirkontan ez da animalirik, ez da elefantei behar eta ez da tigreri behar inor gozarazteko, ez? Baina bai, Frantzian eta, oendik ez, zaldiak, astoak eta bar mantentzen dituzte zirkotan, beti irakargarri izan dira, ez? Eta zaldi, ondo zaindutako zaldi bat edo beste ukitzen ez dut esango horren kontra agertuko naizenik. Bai, foka batek gure zirkoan ez du ez errepintatzen. Ez da pinguino batek ez, hartza batek ez, eta horiek egon behar duten tokian. Eta orduan, guk lortu deuna da, gure publikoarentzat, gure herriarentzat, gure hizkuntzan, zerbait oso gurea, trapezista ez dugu egunero ikusten dugun trapezista hori, hor goran dago, zerbait zoragarri egiten nahi da, euskalduna da. Eta horrek egiten dutenak gertukoa izatez. Esan duzu Iker, zirku aldatzen joan dela hasieratik hona, handitzen joan da parteide aldetik ere? Bai, igual parteideak ez, azkenen espektakulo batek denbora bat euki behar du, eta beti luze jute zaigu. Nire gustuako luzegia da, baina gero ze gertatzea lesioak ere izaten ditugula. Orduan, gero norbait falta danean, gero motx geratuko litzei guke. Orduan, lantalde oso bat mantentzen saiatzen gara, ezta? Gero bai, mejoratu deuna da, bizi kalidadean, esan genezake. Lehen, hemen zirko ontan, hemen pistan otorduak berriz zete genitun, oan berriz kamioitxo bat daukagu, sukalde bat daukagu, eta sukaldari bat, ez? Zere, asteburuetan. Eta badaukagu, jende gehiago, laguntzen, akomodatzen, berri izan ditugulako koronavirusa dela eta azkenen jendea behar da. Eta erakutsi duzue baita, arrobia badagoela, artista berriak erakarri dituzuela zuen ikuskizunera. Zela izan da casting edo probak antolatu, ekipoa osatu? Hemen normalen, jendeak bere burua eskaintzen du. Horre bada, baina bai egia da, 40 urtetik gorako artista asko daudela. Bai lanean aritu direlako, hortzi baten kasuan, 45 urte ditu, Zirko del Solen ibili da, hemen asko ematen digu guri, ezta? Eta asko erakutsi eta nik uste oraindik urte batzuetarako badaola. Baina, etorri beharko du, gazte batzuk eta gutxina espero dezunean, derrepente bat aurten ere izan dugu, bat lesionatu da, bestere lesionatu da, eta ez dakiz, zer, eta guain. Hortxe gendun, Landerren zea, Donostiarra bera, Madriden zirko eskola bateko irakasle, Landerri deitu genion, etorri izan, momentua salbatzera, eta hori askotan gertatzen da, momentua salbatzera etorri eta gero geratzea, ezta? Ertzainak kantatzen zuen, rock and rollak ez du dirurik ematen, ez dakit zirkoa gaur egun dirurik ematen da ben, edo... Bizitzeko, nik esango nuke, lujo handirik gabe, baina lana asko inda, eta hortxe horrekare bilatu behar da, paliza handiak hartu izan ditugu, aurten ere leku batzutan 2 astez bakarrik egon gara, eta hau dena montatu behar da, 2 astez bakarrik egoteko, eta gaina 10 emanaldiin, eta dena berriz jaso beste leku batera joateko. Baina, guain saiatzen gara, gauden leku bakoitzeko hilebetetxo bat aguantatzen, gasoiletan eta ere gastu gutxigo izaten, eta nik usteet, hemen gutako batzuk, ontatik bakarrik bizi dira, eta bizitza duina, eta txukuna emateko gaina, ez da ematen dula zirkoak. Lan itzela egin duzu Iker, laugarren bira amaitzear, Tolosan Gabonetan, urrengo urteari begira, zer? Aurten, iaz, eta aurten iparraldera joaterik ez dugu izan, eta ikusin behar, nik zer dakit, egoera nola egongo den,
Orduan, pixka bat dena, kakotxa artean eukitzen dugu, arabara ere joan nahiko genuke datorren urtean, aurten ez gehi izan. Egia da, kultur teknikariek, euskara teknikariek, alkateek, nahi dutela gure zirkoa, euren herrian, euren hirian, baina gero, administrazio aldetik eta gero, ez da igual, hain erresa, lekua dala, zuloak egin behar direla, nik zerrakit. Ez dugu iragartzen, ez dakigulako askotan. Eta bain, eta Tolosa esaten nahi hemen, baina, ojo, oendik zenia ere aiatu, eta karpa montatu arte, eta dena ondo da hola zeatu arte, horregatik askotan iragartzen da ibiltzen ga, azken momentuan, bai. Ondo da, Iker, ea suertea dauko zuen, ea poza alik eta leku gehienetara zabaltzerik dauko zuen. Eskerrik asko, beti ere pozgarria zurekin hitz egitea, zurekin elkartzea, eta zuen berri izatea, eta sorte hon datorren urteari begira ere. Eskerrik asko zuei, ire oso ondo datorkizkigu, holako elkarrizketa badirudi askotan jira azten degunean nobedade garela, komunikabide guztiak etortzen dira, lehenengo hilabetean eta gero ja 8 hilabete egiten dituzunean, pixkat astuta bezala gehatzen gala, eta poza handia ematen digu, tarteka hola deitzen diguzunean. Eskerrik asko, berriro Iker, zue bai artistak, eta ikusle hori gogoratu, hemen Beasainen izango dela gure zirkoa, azaroren bukaera arte, eta Gabonetan, Tolosan ikusteko aukera izango duzuela. Ez galdu aukera, gure zirkoarekin gozatzeko. Eta Tolosan gainera berritasunekin, eta adi jarraitzeko moduko proposamenekin. Eskerrik asko Iker, eta eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko etxeko guzti gurekin egoti garren, plazer batzuekin egoti bihar gatoz, bihar arte.